Arratsaldeon. Itxialdi hau dala ta, berso batzuk eskatu dizkigute, eta atzera buelta bat egin nahi izan dugu, berso jarri batzuk kantatuko dizkitzuegu, zaharrak eta beste berso batzuk berriak. Hasteko, gogoratu behar genduke, euskaldunak momentu berezia izan da guztitan, bersotan utzi izan dudula testigantza. Eta gaur bezalako egoerak lehen ere gertatu izan diela. Hoien adibide nagusinetakoa, 1918ko gripea izan duzan. Errenderi, Bordaxar baserrian bizi zan famili bat, bertako kide guztiak gripeak harrapatu zituna, eta ama hil egin zan. Jose Zapirainek, senarrak, jarri zitun berso. Kanta jarriko ditut hartzen badez beti, neri gertatu zaidan motibuagatik. Ez dut esango egin ez didala falti, bihotza kontsolatu ezin penetatik. Ilatera nitzan nere nere sentimentuak bihar ditut esan, suerte txarrekua mundu ontan izan. Gripe karrapatuta emaztia hil zan, errezatutzen diot alde you.
zilu eskatu bera gana joanik aitzeneko partidan dimusu emanik gehiago ez daukagu hitz egiten lanik barka zilu eskatu bera gana joanik aitzeneko partidan dimusu esan badegu lehen bertxotan idatziza zegoela gure historia, ba orain ere pandemia honekin 11 bertxo jarri dira eta hau dugu beste sail bat gehiago. Pentsatzea libre da, sinistia landa. Mundua gelditu du, ordena eman da, txinan amona baten, xagusarra janda. Esaten da
herri hontako historia da hola bilduta eta nahiko modu berezian bilduta gainea. Ze gauza asko herriak berak kontatzen ditu eta zenbait lekutan azaltzen ez diran datuak ere azaltzen dira, ezta? Esan dugu 1918 urte gogorra izan zala, ez bakarrik gripeagatik, baita beste izurri gehiago ere izan ziralako, eta Hernanik neko gertu ezagutuzun izurritako bat, Baztangarena, hain justure. Lasartetik Baztanga adun gaixuak Hernanira ekarri nahi izan zituzten, eta Hernanin, Hernaniko herriak aurre egin ziren eta nolabait atzera bidali arazi zitun gaixo horiek. Orduan zegon bildur kontagiorako bildurragatik. Hori askotan kontatu izan dudan kontua da, baina bersotan kontatzen da nola Hernaniko herriak eskaintza bat egin ziren ospitalera ekarri berrean aparte beste leku batean jartzeko gaixo horiek eta gobernadoreak ez zuen onartu eskaintza hori. Berso asko dira eta denak ez ditugu kantatuko eta bakar-bakarrik berso batzuk kantatuko ditugu. Josepa Zubeldia hernaniarrak jarritakoak eta ondoren egintzan bazkarian Tilosetako mai gainean igo eta kantatutako bersoak.
txiki bat alkate jaunari obsen. Setietute gontzan, badakizu Hernani liberala izan zala, eta karlisteko gor eraso zilotela. Bueno, berso gogorrak dia, eta anonimotzat izan baditugu ere, bersoak aztertuta garaia eta tonua, duda ondigirik ez dago bilintxenak diala, eta bueno, norbaitek gerraren aztarnak ikusi nahi bali metu, ba, atzietak alien hortxe dauka, proiektile edo bombaren pusketa bat, ba, denen biztara. Askok dakite nolanik. Askok dakite nolanik, luzero egun batonik ez dara mala. Puskatua du.
izan du dituzte. Baldin herria borrukatuta hartzia badute uste, beste makina bat urte pasabia. Euskalo zenek jarriak emanaldiaren busketa txiki bat. Imanol Kamio, Jose Angoikoetxea eta Einaut eta Unai Agirrek aurkeztu da. Hernanitik handeitu ziguten, gogo horrek ekarriak, esan ziguten asegen, bertso egarriak internetetik lotu ditugu, zintzur eta belarriak, bertso saia hauek zuentzat ziren ustez ikaragarriak, lausateli euskalo zeinek jarriak, internetetik lotu ditugu, zintzur eta belarriak, bertso saia hauek zuentzat ziren ustez ikaragarriak, lau satelite kantatuak da, hausalo zen.